Ikasle bezala informe ikusteko, Alexiara sartu. Baina Alexiara ez sartu nabigatzailetik, ez egin bilaketari, baizik webunetik sartu. Hemen duzute ikonoa eta hemen sartu zintezkete. Aurrerago, segurazki hemen goian agertuko da. Alexian sartzen gea, gure erabiltzaile eta pasaitza, sartu, eta hemen, ezkerraldean, berdez, ebaluazio txostenak izeneko atal bat duzue. Gainean, klik egiten baduzue, azkeneko ageri da, eta gainean, kursorea gainean jartzerakoan, deskargatzeko aukera emate dit. Behin deskargatuta, deskargetara joan, artxibos, Chromebookean, eta han ikusiko duzue. Ikusi dena atal hortatik, baduzue aukera, ebaluazio guztitakoak ikusteko publikatu dien guztiak, noski. Hemendikan deskargatu zenezakete, eta hemen oharra jarri, jaso duzutela, adierazi, eta horrela tutoreak badaki jasoa duzutela informea. Bueno, hauxe duzue guztia. Erraza, ez da?